Kaixo lagunok. Gaur, aiba! Hemen gaude, badozen. Larrango baiara berriz. Eta badozek, hogeita bat. Hogei bat, markatu. Hogei bat izan ditu. Bai, hogei bat. Eliza ezagutzera da. Hau zen apez etxea. Eta frontoitxo eder bat, eskuz aritzeko bikaina, Elizen kontra. Ezkerreko paitak, zea konpartitzen du paita sakristikin. Sakristiko paita da. Badozko San Juan Bautistaren parrokian gaude. Ikusten duzenez, edifikazioa berria da. Ez dakigu hor egongo zan, igual Goroxagon erdiarokoa, eta 1818an eraiki zuten Eliza hau San Juan Bautistaren eskainera. Eta, barrote ikusiko dut. Oso polite da bertako Santo Kristoa. Halako sarrera berezi ematen dio Elizoni. Hemengo erretablo nagusia 18. mendekoa da. Baina piezarik zaharrena eta baliosuena San Juan bataiatzailearena da. 16. mendekoa. Gero baita ere, ikusten dut, estilo barrokoa daude, erretabloak, eta badaude bi santu hor gure ikuspegitik eskubita San Benito eta ezkerretara San Jose, eta bikin zituen hemenko parroko batek. Bere eskularra izan duzan, bere eskultorea zen, eta berak egin zituen, gauza ederra. Egin zituen, oso txukuna egina, gero bera Jesusen bihotza, Mariaren bihotza, oso garmak, erretablo ez daude oso. Eta azkenik engerutxoa, oso erretablo politia da. Gero bat ditugu, beste bi erretablo, bi albotara. Hemen, badegu, hemengo erretabloa 16. mendekoa da, originala. Hiru imaginak ez, modernoa dira, San Antonio, bere txerritxoarekin, hor dago txerritxoa da, bai. Eta gero, Carmengo ama eta Ama Birjinaren zeruratzea. Baina baditugu pintura tenebrista batzuk, benetan eleganteak. Eta hemen ditugu San Odon, hemen dugu San Pedro Martir, nik esango nuke Frantziskotarrak direla, eta San Frantzisko Asiskoa. Hemen ere badegu, hemen ez dugu ezer, ez. Eta hemen, nik ez dakiz zein izango dan hori aita santuren bat, edo kardenalen bat, ez? Ugolino de Ostia, edo olakon bat, euskalo, betire investigatu beharra, baino oso pinture baliosuak ditugu hemen. Eta beste erretablo garaikide bat, kasik esan genezake hor, 16-17. mende tarte hortakoa, eta Errosarioko Ama Birjinari dedikatua dago. Eta gero baditugu hemen ere beste pinturatxo batzuk, eta imagina moderno batzuk baita ere, San Miguel, Pilareko Ama Birjina, Santa Teresita, Sobrana eta San Antonio Paudoakoa, hoi ditugu. Bataio pontea ere erromanikoa, eta hemen pixkat baita dau umedadeakin, baina goian oso kalbario politak ditugu. Eliza ez da horrein txikia, herri hontarako, esan genezake nahiko handia dela. Eta hemen sakristian, Niño Jesus bat, San Francisco eta San Inazio. San Luis Gonzaga eta San Inazio, ez da? Loiolakoa. Javierko alda, San Francisco alda. Betire, hoi da. Eta hemena zea dago. Esta iglesia se fabricó a devoción y coste de José Benito Legarra, año 1818, gauza edarra da. Ez gauzak egiten zituen.
Ah, bere, aita Damaso. Juan Baptista de Astitz, cantero, Pedro, año 1774. Armarri zoragarria. Aquí uno volando, bai. Hemen apesa, pues, ondo zan, ministro izan duzan San Miguelen, eta gero handikan atera eta honea bialdu zuten. Eta nola zeukan, pues eso, irrika handia, San Miguelera, joaten zen egunero, hor San Miguelko bidetik, eta harri bat uzten zuen. Eta gero deitzen dute, pues las piedras de esto, apezak. Apezaren harrik. Harrik, apezaren, maduzko apezaren harriek, eta dago sekuloko oida kondaira, euskalo. Eta hemen dugu bertako kanposantua. Betiko zoriona gure bilei eman jauna. Gurutzean agertzen da San Juan bataiatzailea Jesus bataiatzen. Oso politia. 1934ko gurutzea dugu. Bai. Eta herri honek hilo musikala dauke. Aitu ongi. AstraZenekenea. AstraZenekenea ematen du jartzen dula. Astra. Eta ardiak musika entzuten adi-adi. Lasai-lasai. Aio, beste herri arte. Hori da, eta gaurkoan Madotz ezagutu dugu. Aiatu gera Sakanako mugar arte. Eta